Badira bilebete EITBek zuzendari berria daukala, Maite Iturbe. Maite Mondragon Unibertsitateko ikasle ohia da, enpresa ikasketak burutu baitzituen Eteon. Berarekin egoteko aukera izan dugu eta bere esperientzian arakatzen ibili gara. Oroitzapen onak ditut. Orduan, badakizu gazte, ikasten, kontatu gehiago bizitzarekin, bizitza konpresekin. Hor somatzen zenuen bizitza realarekin kontaktu gehiago hartzen zenula, ez? Gero garai hartan baita ere informatika orduan hasi berria zen, eta akordatzen naiz informatika asignatura berria moduan jazten zirela ematen. Irakaslean nik uste dut gurekin batera ikasten ari zela, edo pixkat, hori ere beste nobedade bat izan zen. Baina, beti ikasten duzu unibertsitatean, hori argi dago, eta logika bat planteatzera, irakasten dizue, ikasten prozesu berriak, harremanetan jartzeko, argi dago ikasketak beti balio dutela gero lanerako, ezta. Baina, nire lehenengoko lana adibidez izan zen Jaurlaritzan, oposizio batzuetara presentatu nintzen, eta hezkuntza sailean sartu nintzen. Han gobernuan ari nintzela administratibo moduan, baina aspertzen hasia nintzen, aspertzen pixka paperen artean, denbora guztian, eta zen, zeren beharra daukat, eta orduan, telebista jaio berri zen, eta produktori izateko eskatzen zituzten ekonomistak. Nik uste atara nun, ekonomiarekin lotuta zegoelako azterketa. Lotua izan balitz honetara, ez nuen aterako, porque ez neukan idearik ez. Hortaz, garai hartan unibertsitatean ikasitakoak ere balio izan? Orduan bai, azterketa horretarako balio egin zidan. Eta gero sartu nintzen telebistan produktore modura. Eta lan askoz teknikoa zen. Hau berrez bada teknikoa, gestioa bai, baina baita ere asko dauka kanpoari begira, perfila da mediatikoagoa eta publikoagoa. Ze profil izan beharko luke ikus-entzunezkoan dabilen ikasle edo lan mundura saldateko den batek? Nik uste komunikadore on bat izateko, batetik kuriositatea eduki behar da, kuriositatea handia, gauzak jakiteko nola funtzionatzen duten eta nola diran eta informazio ondo tratatzeko eta transmititzeko. Ikasteko eta irakasteko gogoa eta grina, irakasteko eta transmititzeko, eta gaur egundaren erramintak eta ondo erabiltzeko gaitasuna, ezta? Hortik aparte, noski sorkuntza eta berrikuntza eta guztierik baldin bauzkazu, baina kompleto.